daude eta ilara bat egin behar dute talde bakoitzean. Lehenengoa aterako da eta topo egiten duenean beste taldekidearekin harri-harriar egin behar dute. Irabazten duena segi behar du korrika eta topo egiten duena beste taldekideekin berriro egin behar du. Eta pasatzen bada bi konotik tanto egiten du. Galtzen baduzu, joan behar zara berriro taldekideekin. Zeinek irabaziko du? Puntu gehien daukana taldea.